Gorpuztelen kiratsa askatzen duen hiri suntxitu bat. Gerrak atzean utziriko, beste ondorio bat. Enta hondamendi guzti horren artean, hiru mutiko. Lehen egia aztiriko aurrak. Umen gorputzean harrapaturiko gizonak. Soldaduak. Misio bakar batekin. Beraien lagunekin akabatu duen frankotiratzailea aurkitzea. Armak eskuetan eta labiotzean eramanez, egun osoan zehar etxeen ondareetatik abiatzen dira. Lasterka, ezkutatuz, saltoka, beldurrez. Bertako sekretuak eta iluntasuna ezagutuz. Maitasuna begietara begiratzeko aukera izanik. 24 orduko iza honetan, zeinek irabaziko du? Zeinen lortuko du urrengo eguneko eguzkia ikustea? Frankotiratzaileak hil baino lehen uzten dituen 5 segundoak biziko dituzte? Ala beraiekin akabatzea lortuko dute?